zer da lagun bet, irrifar batez bada, eguzki zati bet, laino bilunen artien, zer da lagun non bat, bitxot zati bet ez bada, ez hubet luzetzie, benetan bierdanien, bakarrik ezin dotulien. Nizu gaitik, zuni gaitik, beti deitu, alboetara behitu, zure geroa, egin nahi badozu, ez eixu ahaztu, zuk nigaz eta nik zugaz, ikesi dogun guztizen, gozatu dogune, sufritu dogune, loratu dogun guztizen, borrokatu dogune, gure erpian purtue, ieko bide pasen ondore, galdu dogune, irabazi dogune, gorde doguzen sekretuek, galdutako zatizek, gure biziotza purtuek, gabaren ostean datoren egunek. Zer da, benetako maiteasune, begirada ziur bat, begi guzti